Eusko ikaskuntza, Udan Egoikoetxea. Gaur denporan atzera egingo dugu eta Eusko ikaskuntzak eskainitako saio aparteko honetan Karnesto Lendak ezagutuko ditugu. Kasu honetan gonbidatu bereziak daukaguz Bizkaia Irrateko estudioetan eta bat baino gehiago laster ezagutuko ditugu geure gonbidatuak eta tradizioa, geure herrietako tradizioa. Horretarako Enkarterriko museoak, Gordesolako udalak eta Eduardo Eskartzaga ikastetxeak egindako beharra ezagutuko dugu. Baina zer ete dira Karnesto Lendak? Geure artera etorri dira, batetik Ainara Arranz, ondo etorri. Hola, egunon. Bestetik Ainara Asensio, beste Ainara. Kaixo. Eta gazte bi, be etorri dira onaino, bidaiatu egin dabe, uste tranbian be etorri direla ona heltzeko, eta Gorka Perez. Kaixo. Zelan zagoz Gorka ondo? Bai. Bai? Eta Ziortza Janobe bai, Ziortza eguardion. Kaixo. Han venido las Karnesto Lendas, señoras, mujeres, ¿qué es lo que se estila? Que los niños que van a la escuela recojan forrajes para sus comidas. Si no saben lo que son forrajes, se lo explicaremos con gran armonía. Longanizas, chorizos y huevos y otras buenas cosas que en la casa había. Caminamos para Francia, de Francia para Toledo. Nos salieron 100 ladrones, nos robaron el dinero. Con lo poco que nos dejaron, compramos un gallo negro. Este gallo tiene una tarta que se nos viene muriendo. A la vista el cirujano y también el señor barbero, que nos dicen que no es nada y el gallo se está muriendo. Capitán general del ejército bizarro, que nos den un pasaporte para estos pobres soldados que vienen de lejas tierras a corregir a este gallo. Este gallo es pinto rojo es muy galán. Le hemos de cortar la cresta y se la hemos de regalar a la gente de este pueblo por querernos escuchar. ¡Riau! Karnesto Lendak honekin guztiekin ezagutuko ditugu, baina aurretik museora joango gara, eta Ainara Asensiogaz eta Ainara Arrantzegaz denporan atzera egin. Zenek uste denporan atzera egin behar dugula, ezta? Proiektua nondik datorren ezagutu? Proiektua berez oinarritzen da museotik egindako ikerketa baten, eta ikerketa hori bukatu zen museoan egindako esposaketa batean. Esposaketa zen Enkarterrietako tradizio musikalak aztertzen zituen esposaketa, eta horren bitartez ezagutu genituen Enkarterriak osatzen dituzten herri ezberdinetako tradizioak. Horietariko bat izan zen Gordesolako Karnesto Lendak, eta hortik abiatuta Gordesolako udaletxearekin harremanetan jarri eta tradizio hori berpizteko saiakeran hasi ginen. Eta orrun Eduardo Eskartzaga zentroarekin harremanetan jarri eta lanean hasi ginen. Hori izan zangitxu gara bera, ezta? Ainara, beste Ainara bidaukaguz, orain beste Ainarari. Ainara, zer dira Karnesto Lendak? Karnesto Lendak dire abesti bat, abesti hori karnabaletan abestu egiten zen, herriko jendeak egiten zuen, etxerik etzi biltzen ziren, Karnesto Lenda abestia abesten, eta eskatzen. Eskatzen. Bai, janariak eta eskatzen.
Janaria batez berez, da? Batez be, bai. Bueno, eta kantua guk entzun egin beharko gonkela uste dut, ez da, apur bat ezagutzeko, baina abotza berotzen da biltz, hemen bai Gorka eta bai Ziortzabe, jarraitu egingo dugu bide batez, guk euk tradizio hori ezagutzen, tradizioa leku guztietan ez da ezagutzen, ezkerraldean bai, laster zehaztuko dugu non, baina aitatu eguzue zer baino lehenago berreskuratzeko prozesu hori sakontzen, ez da? Berreskuratzeko behar izana bai ikusi zen duen, baina zeren bestekoa? Hor proiektu bat aitatu dozu hainara? Bai, beno, gauze da, Gordesola berezkoa duen tradizio hau aspaldi galdu zela, 80. hamarkadan badakigu eskolan bertan egin zela, gauze da, tradizioa eskolatik egiten zela, eskolako irakasleekin antolatzen zen, eta eskolatik bertatik irtetzen zen kalez-kale, edo auzoz-auzo abestuz, eta erabat desagertuta zegoen, bueno, tradizioak mantentzea zaila izaten dela, Gordesola herri txikia da, herri tradizionala, baina kanpoko faktore ugari dauz, eta horrek eragintzuna zen tradizio horren galera, eta guk uste genuen, eta uste dugu, olako tradizio bat herritarra dena, eta herri bat azken finean definitzen duen tradizioa berreskuratzearen beharra zegoela. Eta gainera, bitxia izan da, hemen ditugun bai Gorka bai Ziortza, bai beren adinekoek ezagutzen ez zutelako. Eurentzako sorpresa izan zen, bapatean euren aititen gana joan eta galdetzen hasi, eta bapatean konturatu gu iritzi ginenean da, lehenengo galdera izan zen, gu hona gatoz, gu ez gara Gordesolakoak, baina badakigu zeo zer Gordesolakoa zuek ez dakizuena. Claro, euren lehenengo reakzio izan zen, barrezka hasi zirela, nola ez dugu jakengo guk zeo zer gure herriari buruz. Eta hola zen, zekiten. Eta orduan eureke hori deskubritu zuten, Gordesolako itura hori deskubritu zuten, ez da? Bai, Gorka. Zuketzen hon ezagutzen. Ez. Eta nola ezagutu zen lehenengo aldiz? Etxan galdetu zenuen? Bai. Nori galdetu zentzen, Gorka? Amonak. Magri? Bai, galdetu. Eta berak baekien? Bai. Eta zer esan zentzen, kantatzeko? Bai, zen kantatzeko kanta bat. Bai. Eta zure kasuan? Niri aiton esan zidan. Bai? Bai. Zu beraren gana joan zinen, eta zer esan zentzen? Guk klasan ematen ari genuen Karnestolendak eta bera niri abestia irakatsi zidan. Bai? Eta errez ikasi zen duen? Bai. Bueno. Esan beharra dago oso ikasle ona direla, eta kriston lan egin zutela, eta berehala ikasi zutela dena, eta berehala ulertu zutela dena. Zaila izan zen hasiera batean, tradizio bat zertzen irakastea, nolako garrantzia duen tradizioak mantentzea, zeurek hasi ginenean euren herriko tradizioak aipatzen, bitxia izan zen Halloween esaten zutela. Esate baterako, ez da. Claro, eta bai, Halloween ez da hemengoa, ez ikusi barko dugu zer den hemengoa. Eta zeran azaldu ikaslei tradizio bat, zer dan? Eguneroko ereduak jarriz. Hasi ginen ikusten, ze euren gandik gertu zegona irakatziz, ez Olentzero, Santa Ageda, ezagunak dituzten tradizioak. Eta hortik aterata, ideiak aterata, heldu ginen gure benetako helburura, ez da, Karnestolendak zer ziren azaltzera. Lehenengo zatia izan zen orokorrean tradizioak ikusi Euskal Herrian, eta gero urtaro tradizioak aztertu, hauei irakatzi nola tradizioak erabat lotuta daudela urtaroekin, eta hemengo ohiturekin, eta iritsi ginen karnabaletara. Eta orduan ezagutu zituzten Euskal Herriko karnabal ezberdinak, ezagutzen ez zituzten batzuk, ezta? Zeintzuk, Gorka? Goratzen zara, Gorka? Lantzekoak eta... Horren polita dira ganera, ez da? Bai. Iturenekoak, goratzen zara? Bai. Zanpartzarrak eta... Ziortza, zu goratzen zara? Ez. Zu Karnestolendak, bai? Bai. Bueno. Eta prozesu horretan, berreskuratzeko prozesu horretan ainera, hori izan zen leheneko pausua, tradizioa zer dan azaltzea, Euskal Herri osokoak mai ganeratu, eta gero zer etorri zen?
Gero pizkanaka Karnestolen den tradizioa ikusten hasi ginen, lehenengo eta behin zer ziren Karnestolendak azaldu, modu teoriko baten, haiek tradizioa ezagutzeko, eta gero tradizio horren inguruan abestia ikasi, bestelako ariketak egin, eta azkenean, azkenengo momentuan praktikan jarri egin genduen, eta atera egin ginen Karnestolendak abestera. Gordesolan esate baterako, bai, topau dozue, non gehiago? Abanto aldean, eskerraldean Barakaldon ere egiten zela badakigu, eta Aiara Araban, Aiara Aranean ere egiten zen. Bueno, esan behar dugu, jandugula, baino inkesta bat ere egin genuen, informazioa biltzeko, inkesta bat burutu genuen, umeekin batera, eta herriko helduen gana jo genuen. Eta hori gogoratuko duzu, ez? Bai. Kontatu zelan egin genuen. Ja. Galdetu genuen galdera batzuk eta zenbat egin bazuten Karnestolendak, hemengoak baziren, eta galdera gehiago. Zeure aititeri, bai? Ez, aitite horrez dagoen. Ez? Gorka, zu egon zinen inkesta horretan? Bai. Bai. Eta zelanko galderak, ziortzak ondo esan dau? Horrez ziren galderak? Bai, ziren galderak egin. Genituen galderak. Eta zenbet egon zinen galdera horrek egiten? Ze hona zeuek dioko baino bezari etorri, baina jente gehiago ibilizari, ez da? Zenba lagun? 8 du. 8 taldeka, 22 guztira. 22. Iñakik esango dago, ez da? Ze euren irakaslea betorri da ona, alkarrizketatuko ez dugun arre, baina galdera hori behintzat, bai. Bai, bueno, bakarrik esan nahi nuen, 5 eta 6. mailako parte hartu dutela. Bai, guk ekarri ditugu 4. mailako neska eta 6. mailako mutila, baina 3 parte hartu dutela. Eskerrik asko, Iñaki, hor txoko baten egon zara. Baina, bueno, harrapatu dugu bide batez. Bueno, nik uste dute Karnestolendak ondoen ezagutzeko entzutea izango litzatekela egokiena, ez da? Ziortza prest? Losatuta zagoz, baina nire izan duzti oso ondo kantatzen dozula. Bai, zan behar dugu, abestia gazteleraz dela, guk berreskuratu dugun abestia gazteleraz iten zelako, Euskara aspaldi galdu zelako Gordesolan, azkenengo Euskaldunak 20. mende hasieran desagertu ziren. Lehenago dino Iñaki, irakasleak dino lehenago. Baina, bueno, badakigu saldu da okendorantz dagoen hausa hor bertan bazirela, mende hasieran bazirela Euskaldunak. Eta orduan guk berreskuratu dugu gazteleraz, orduan herria bera da aldatu behar duena. Oin Gordesola euskalduntzen ari da, hemen daukagu Gorka eta Ziortza horren eredu. Gorka, zenbat urte daukazuz? 11. Eta zuk Ziortza? 9. Lehenengo belaunaldi berria euskalduna dira, eta eurek dira itzuli behar dutenak edo itura euskaldundu behar dutenak, euskaldundu beharra baldin badago, ezta? Baina gukolan berreskuratu dugu berez gaztelera zelako. Ia, nik ezak izan dan kantua, eta geure entzulek bezakie. Kantako duzue? Dugu? Bai, ezta? Gura bezuenean. Vale, bon. Han venido las Karnestolendas, señoras, mujeres, que es lo que se estila, que los niños que van a la escuela recojan forrajes para sus comidas. Si no saben lo que son forrajes, se lo explicaremos con gran armonía. Longaniza, chorizos y huevos y otras buenas cosas que en la casa había. Caminamos para Francia, de Francia para Toledo. Nos salieron 100 ladrones, nos robaron el dinero. Con lo poco que nos dejaron, compramos un gallo negro. Este gallo tiene una tarta que se nos viene muriendo. A la vista el cirujano y también el señor barbero, que nos dicen que no es nada y el gallo se está muriendo. Capitán general del ejército bizarro, que nos den un pasaporte para estos pobres soldados que vienen
la gente de este pueblo por querernos escuchar. ¡Riau! Ze ondo, nik uste txaldoak, bai, eta, bai. Ez beldortu, bakotzari merezi dauena, Oso ondo, gorka eta ziortza. Bueno, Ainara, zegoen ide. Bai, ni horri naiz. Bai, ez da? Ba, ikusi duzunez, abestian esaten da, oiar bat erosi dutela. Bueno, bitxia da tradizioa, guk badakigu, inauterietan, ez dakigu zergait, bueno, badira teoria ezberdinak, oiarrak pisu handia dauka. Da, animali bat, inauteri garaian erabilia izan dena. Eta tradizionetan ikusi genuena zen, oiar baten amaten zutela, eurekin batera ikasleek, oso joaten ziren ikasle hauek, oiar gorri, beltza eta gorria. Eta orduan, gu olako oiar batekin joan ginen, ezta? Bai. Lortu genuen oiar bat, eskerra gordezola nekazal mundua dela, eta oiarra daudela nere. Zer, gu pentsatuko nuen gu bilbotarrak izan inundik ateratuko dugu oiar bat, eta gainera mamar dugu oiar bat otzara batean. Benetako oiarra eban duzu otzaren? Eta formal egon da? Bai, Bai. Lortu. Zue berari, ino irakasleak, ez? Eta oiarraz ganera zer gehiago eran duzue? Chorizo, zestak, otzarak, edo... Jantzi bereziak. Jantzi bereziak. Eta ikurriña. Eta ikurriña, bai. Ziorta zelango jantzia eron duzue? Batzuk neskarenak ziren pizka bat arraroak eta mutilenak bebai. Arraroak? Ze koloretakoak? Zuriak, berdeak eta marroiak. Eta laburrak edo luzeak? Luzeak. Luzeak? Bai. Zien kantinera, erdi aroko, lady bai, orako... Pirata. Bueno, pirata dena zen... Antzekoa, ezta? Bai. Bueno, berez urtetzen ziren kalez kantzita. Bai, garai horretan ez zegolako lan... Batzutan igual aurpegia margostu egiten zuten, baina ez den ohitura. Santageda moduen egiten zan. Santagedarekin gainera harreman handia dauka, eske ibiltzen ziren ere, eta eske ibiltze horrek harreman handia dauka garaia gosetearekin. Bai. Gogoratzen zarete, zu Jose Luisen taldean egon zinen? Inkesta egiterakoan? Ez. Bueno, arek kontatzen zigun nola eurentzako egun berezia zen, guda garaian, gerra zibil garaian gosetea zela eta horren bitartez lortzen zituztelako egunero ez zituzten gauzak. Txorizoa, odolostea, karrautza. Hori da, tradizio batzutan dirua askatzen zen, baina beste batzutan janaria. Bai, denetarik, herriak ematen zuena zen. Zer eman deutzu, Arrautzak, dirua, txorizoa, eta morzilla bebai uste du. Bai, zondo. Eta gaietak. Bai. Eta horregaz egin dozu, Jan? Oraindik ez. Biaren godugu merendola bat. Bai, horregaz ze ondo. Bai. Orduan ondo kantau dozuela, esan gure da borrek. Bai. Bai? Bai. Bai, oso ondo portatu ziren, baina herriko jendea horre egon zan, naiz eta guralditzarra izan. Dana ezin kontrolatu ezta. Euriz blai bukatu genuen, herritarrek oso ondo portatu ziren eta gauza ugari emaz ezkiguten, ezta? Eta horre urtetzen ziren balkoietara eta txalotzen zuten. Bai, eta bat botasun balkoiatik dirua eta alkantariatik. Bai. Joan zan urte bera? Zer bengo disgusta, ezta? Ez ziortza? Barre egiten da. Bueno, Ainara, konta eguzue, apur bat, esan duzue inkesta egin zen duela, ezta? Hori berreskuratzerako prozesuan. Orain, neurri baten osotu duzue zirkulo bat, baina datorren urtea bere etorriko da. Eta nik ez dakit, Karnestolendak zelan hartu dira ikastetxean, zelan hartu ditu herriak, zelan hartu ditue gazteek? Lehenengo eta behin 22 ume hauek oso ondo hartu dituzte. Ikusten da hori. Benetakoa izan zen jende, haiek egon ziren abesten, jende etorri gintzan denetarik eman zizkien. Gainera, herritik ere kartelak eta jarri ziren, eta badirudi,
ikastetxeak esan zigun, jendeak deitu egiten zuela ikastetxera esan ez abertxorizuak eta nola eman. Enbasatu egin behar zituzten, arrautzak nola eman behar zien, orduan jendea horri bilizan. Eta gero haien lana da, urrengoei irakastea, eta urrengo urtean, herritik ateratzea. Zuek lanean jarraitzen duzue? Bai, gure proiektua, bukatutzat ematen dugu, saiatuko gara holan liburuzkaren bat editatzen, edo? Bai, argitaratzen, eta gure bultzadaia emon dugu. Gu beti egon gara hor prest urrengo urteetan laguntzeko, baina herria bera da ohitura egiten errepikatzen jarraitu behar duena. Baina bitzia da, hauen umeen gurasoak etorri ziren, eta claro, umeen gurasoek gogoratzen dute eurek ere egiten zutela. Eta, euren artean holan hitz egiten, esata zuten urrengo urtean, aurten joan gara, udaletxeak jarritako autobus batekin, Gordesola da aran oso luzea, eta batetik bestera mugitzeko beharrezkoa da autobusa edo kotzea. Baina gurasok esaten zuten eurek oinez joaten zirela. Egotzen zirela goizean goiko auzoetara eta jaisten zirela egunean zehar ibiltzen. Eta gurasok esaten zuten urrengo urtean joan behar dugu baino autobusi gabe. Eta, Gorka? Autobusi gabe, zuretzeraino gainera salduko zela. Niri aitona esan zidan lehenengo joten ziren hor Gordesolatik, baina beste egunean Zaldura. Bai, 2 egunetan egiten zuten. 2 egunetan. Baten herriaren parte bat egiten zuten, eta azkenengo urrengo egunean Zaldura egiten zuten. Eta egingo zenke hori ziortza? Bai. Zer zan dutzu baititek? Entzun zaitu kantatzen? Ez. Ama bai. Eta zer zan dutzu? Oso ondo abesten genuela eta oso ondo egon zela hori egun genuena. Berak gogoratzen ditu kantuak? Bai. Bai, Eta Gorka zuri zer zan dutzu? Oso ondo? Bai. Bai, gurasoa zuen posposik, gainera. Eta zure lagunek zer dinue? Zebez? Lagunak zurekin zeuden, ez da? Zeuden. Bai, Bai. Enbidia. 3. mailako egongo ziren enbidia. Enbidia, zebrebe kantatu gurean. Museoan zelan hartu dira emaitzonek, zoen proiektuaren inguruan zer da jaso duzuen balorazioa, suposatzen da guztiz positiboa. Bai, guztiz baikorra, eta gainera guriaz orain pena ematen digu ja bukatu izana, oso ondo egon gara, oso gustora egon gara lanean eurekin, eta emaitza bezala argitalpena izango da, holan esposaketa txiki bat egingo dugu umeek egindako lanarekin, hilabete hauetan zehar lan ezberdinak egin ditugu, tailer ezberdinak egin ditugu, eta saiatuko gara lan txokoren baten guztia biltzen, eta bestelako proiektuak egiteko praktika ere izan da, ezta? Guretzako beti baikorra egiten, olako proiektuak eta egitea baikorra izaten da beti. Nik ezakit baimeni daukadan irakasleari beste galdera bat egiteko. Bai, noski. Baimenik izan ala ez egingo diaz. Zeuri baimena eskatu behar lehenengo, baina datorren urteari begira, Iñaki, zura bizena ez dakit? Begiola. Zer daukazue pentsatuta? Ez, esan, nire datorren ikasturtearen nazela geratuko eskolanetan, baina, hitzein daukagu, eta gure helburua, gure nahia da, honi nolabaiteko jarraipena ematia, sekulako lana egin dute, mila inarak egin dute sekulakoa, baita ikaslek ere, ikusi dugu oso, ez dakit, esperientzia polita esan dela, herriko jendeak, ez dakit, unkitu duela, ez dakit, egindako lanak, eta, errepikatzeko ahalegin guztiak egingo ditu. Bai, ez da? Errepikatuko, eskerrik asko Iñaki. Errepikatuko dugu guk geuk bere kantua? Nik usta baiet, ez da, merezi dago, ala bainona etorri eta barriro kantatu, ganda eguzkia dago, euririk ez da torriko. Kantau. Berriz, ingo dut zatitzo bat, luzetzoa denez, lehenengo zatitzoa, eta listo? Zein. Hasiera. Zeuek gura dozuena, zeuentzako politena dana. Zein da egin gustatzen dezuen zatia? Berdin zait. Berdin zaitu, Bai. Hasiera? Bai. Edo dana, sorry. Gauine gogor, Ziertza. Ozen. A ber, atara hori, barrutik. Ale ba.
Han venido las carnes, tolendas señoras, mujeres, ¿qué es lo que se estila? Que los niños que van a la escuela recojan forrajes para sus comidas. Si no saben lo que son forrajes, se lo explicaremos con gran armonía. Longanizas, chorizos y huevos y otras buenas cosas que en la casa había. Caminamos para Francia, de Francia para Toledo. Nos salieron 100 ladrones, nos robaron el dinero. Con lo poco que nos dejaron, nos compramos un gallo negro. Este gallo tiene una tacha que se nos viene muriendo. ¿Listo? Ederto, Gorka, kantaria izango zara egunen batean? Ez? Bati. Bueno, suposatzen dut hau kantau ibiliko zinela, ez? Kalera urten aurretik. Zenbaten zaio egin dozu ez? Asko. Bai, larrer igual. Bai, ez ara goratzen. Ez dakizu 10, 15, 20... Gehiago. Egunero egiten genuen. Astero, proiektua zen, asteazkenero, ara joaten ginen 2 ordutan zer egoten ginen eurekaz, eta egunero, astero egiten genuen, gainera batzutan nekatuta zeuden, beste abestuta bestu. Abotza nekatu egiten da, ez da? Bai. Eta aste artean, otsailako 20 karnabaletako aste artean asko abestu genuen, Baina hor egon ziren azkenengo momentu artea beste, eta gainera azkenengo saioa izan zen herriko Eleizaren portikoan, eta horre izan zen, izugarria, Gorka? Bai. Zierta? Bai, jende asko joan zen. Jende asko zen, bai. Esan beharra dugu, 3 hotzara bakarrik genituela, eta 3 hotzarak bete genituela. Txorizoak, odolosteak, esan dugu apurra danetarik, ez da? Zierta? Bai, eta hemenik nahi genuk ere eskarrak emon Gordesolako abez batzari, ze eurek ere, astu zaiba ezatea, baina eurek ere gurekin egon dira lanean, eta euren laguntza izan dugu urtetzerakoan abestera, olako babesa bat eman digute. Orduan hemendik eskerrak emon nahi dugu eurei. Oso ondo portatu direlako, eta orokorrean Gordesolako biztanleri guztiari. Eta baita ere irakasleei, Iñaki eta Edurneri, eta Jolandari ere, oso ondo, benetan oso ondo portatu direlako. Iñaki, baina zuk ez duzu kantatzen, ala? Bai. Ez, kontua da, nik ez dudala buruz ikasi. Ai. Eta igarrez duan, enisilpean. Bueno, Ziortzak eta Gorkak irekatzeko da duzu, ez da? Etxerako bidean. Horretarako ditugu, Bueno, eskerrik asko danoi ona etortzagaitik, Iñaki Zauri eskerrik asko, Ainara Bioi, eta Ziortza eta Gorkari bai, urte askotarako, eta datorren urtean bere ia kantatzen dozuen, ez da? Gorka? Bai? Animauta gongo za datorren urtean? Bai. Ziortza? Gorka datorren urtean jazta gongo eskola horretan. Baina kanta uzeink, Zakalerik kale. Herrian daudenez, bai. Bai. Gainera Ziortza irakatzi barri oso bari, ez da? Bai. Txikiari. Eta irakatzeko dutzazu? Bai. Nik uste barri asko egin zuen. Hori hona da, bide batez. Eskerrik asko, benetan, hemen egotea gaitik, urte askotarako.